Gero aztertzea, gero aztertzea. Amikustarrak hemene? Eta bai. Nolaz? Urte horoz bada 10 urte tortzen girela, Kilimon taldearekin, erraldoiekin, eta hola. Biziki maitetugu, ataratzeko urteriak maitetugu, eta... Beti jendea biltzen dela hemen ataratzen, eta amikustarrak, gaztarrak heldu ziztela numera hondian. Noa esplikatzen duzu? Ez dakit, bada adinetako guzietakoak badira, gazte, zahar, denak mozoratzen dira, denak beste egiten dugu, eta hori dugu maite, eta bada giro hona, eta hola. Hori da, beti bada iguzkia, zakitzo bat urte tortzen gira eta beti iguzkia da, eta hala. Ordean, otsail undarreko martxa astapeneko data hori beti atxekitzen duzila? Beti. Astelen hartzen duzila? Astelena batzuek hartzen dute, bestek ez, orain zahartia baitira, ez dugu hartzen guke. Bihar laneko eta hala. Pesta ere segituko pixkat? Pixka bat, kolpe bat alabi, hor mozkortu eguerdiak aldera eta gero desfilea kalmatzeko eta orain familiak baititugu eta sartzen gira tranquilo. Beste ite dute, horren batak arte, biak arte, eta beti bada giro hona hemen, eta hola. Bizker, eta segi hola ordean. Bai, izan ontsa. Arrezkion? Arrezkion. Tarratzeko iautiak, maskatuik, ie? Bai, maskatuik emini bat. Euskaz aikorik, mena normalki inglez ez hainuk. Aixago, nahi baruk euskaz, bai. Lorizi, John Lennon? Ba, enuk hausarte gaite, ez duk aize gaiti, mena bai, John Lennon ez, bai. Tarratzen badela jente beti eben, Bai, baruk jente, bai. Nulaz? Nulaz usteriat eta jautien rakastetan fama hordera, hortan ez duk dudaik, baruk jente, mindo maskatuik, adinguzietaik eta baruk jente handiz eta kanpotik jinike eta horrek dik egiten enetako, ataratzeko jautien arrakasta, bai.